www.plazaskotxa.info. Plazas plaza ekimena plazak berreskuratu nahi ditu gure elkarrenganako gertutasun hitza berreskurau eta batiz bat COVIDari beste begirada bat eman. Ze jakitun gera hainbat disiplinetako ikertzaileek ez daudela ados esan diguten ofizialtasunatekin, kontakizun ofizialarekin, eta gertatzen ari dena oso larria da parametro hauetan. Tribunal Konstituzionalak esan du alarma sanitarioa lehengo martxo-apirilean ilegala izan zala, orduan ilegalidade marko baten gaude, eta justifikatu ezin diren neurriak aplikatzen ari dira. Ezin dira justifikatu ez sanitarioki, ez zientifikoki, ez legalki, eta hortaz nahi deguna da jendeari gerturatu. Nola? Ahalik eta modu zabalenean, ahalik eta modu gertuenean, eta baita ere jasoiaz egon laizken kezkak, ez? Ze azkenean komunikabidek erabateko jarduerakin jendeak informazio hori, iritzi publiko hori sortu da, eta hor dago lanketa handia herri mailan egiteko. Plazaz plaza ekimenak Uztailak 3tik Uztailak 24ra Gasteiztik Donostirako bidea egiten ari da lurralde guztiak zeharkatuz. Gaur hemen Iruñan gaude eta bukatuko de Uztailak 24an Donostiko manifestaldi unibertsalera, mundu guztian deituta dagona, herri eta hirialdi desberdinetan, eta espero dugu jendiai balio izango diola herrietako topaketa hauek astindu eta Donostira gerturatzeko Uztailak 24 gure askatasun, gure maitasun eta gure bizitza aldarrikatzeko, gure duintasun aldarrikatzeko, eta momentu honetan gure gazteen eta gure umeen txertaketa kanpaina gelditzeko. Thank you.